Kaixo denoi, seme edo alabaren bat izatekotan altzara. Etorkizun batean, euskal izenen bat erabiltzeko asmoa alduzu. Gaurkoan, 23 euskal izen aipatuko ditugu. Izen hauei esker, zuen hiztegira, 23 hitz gehiago gehituko ditugu. Gogoratu, zuen seme edo alabei euskal izenen bat jarri nahi badiozue, Euskaltzaindiako web orrian duzuela izenen zerrenda. Horrez gain, izenen azalpena ere aurkituko duzue. Bagoaz zuzenean izenekin. Adei, Adur, Aitor, Gari, Alaia, Amets, Andrea, Aratz, Eder, Ekaitz, Elaia, Enara, Odei, Ibai, Ilargi, Izadi, Izan, Izar, Lorea, Lur, Naia, Oian, Oñatz, Sare,